Gaurkoak azazkal artifizialetan ibiltzen diten fresak esplikatu nahi dizkizuet. Hortarako sailkapen ezberdinak dauzkagu. Produktuak erretiratzeko fresak, bai, karburo tustenokoak, bai, hemen hau izango zen, edo zeramikazkoak txuri hauek erabiliko genitun. Azala lantzeko garaian, diamantezko fresak erabiliko genituke, bale, kolorazioa notatzea eta tamaina ere. Orduan, fresa hauen sailkapena bereizteko hemen daukaten banda koloretsu hau fijatu behar dugu. Arraildura mota ezberdinak dituztelako. Arraildura gogorrena beltza izango litzateke. Ondoren, ertaina, berdea izango litzateke eta azazkal artifizialetako lanak erretiratzeko balioko lukete. Arraildura gorria eta horia, ale ertaina eta fina izango litzateke. Horiek erabiliko genituke manikura semipermanentea iteko garaietan, produktua erretiratzeko. Bai?